Gaur egun nik usteot bada mediku lana bat ezbe, bai izan dela bide bat ezbe gizonegaz erlazionatu egin dana, eta gaur egun ere jendeari arrotza itenako neska bat eta are gehiago neska gazte bat medikua izatia, euren medikua izatia. Adibidez, ni beti aurkeztu egitenaz, paziente bat hartzen dutenien, beti aurkeztu egitenaz, azkenean urgentzitan lan egiten dutenez ez dotzu ezagutzen, eta eurak ez daki askotan guk oso argi daukagu uniformen koloren arabera hau erizaina dela edo hau medikua dela, baina eurak askotan ez. Eta ni beti aurkeztu egitenaz euren mediku moduen, bai konturatzenaz eurak inkluso ni aurkeztuan azbe, gero eurak familiar bati esaten otzienean, hau da nire mediku edo, mediku esan biharrean neska izena erabiltzen dabe, batzutan inkluso erizain izena erabiltzen dabe. Ezin dabelako edo arrotzeiten jakolako ni medikua izatea, naizta ni aurkeztu, eta hori maiz gertatzen da. Nik uste oso strukturala dela problema. Askotan gertatzen jako ez urgentzitan ninagoela lanien, igual paziente batez be, paziente larriegaz gertatu izan da hau askotan, ez? Gizonezkoek ardura hori hartzen da bela. Alde batetik nik uste be gu igual txikitu egiten garelako, baina egia da askotan hori gertatzen dela. Mutilatek hartzen dauela paziente hori beria izango basa moduen, nahiz eta zu hor alboan egon, eta hor alde batetik mutilek indarra hartzen dau eta zu txiki egiten zara. Eta hori askotan gertatu izan da. Nik uste ezi egiten gaituela insegura izateko, orduen azkenean be gehienak insegurak dira eta gara esango dut, eta orduen zaila da zentzu horretan be, azkenien uste dozulako be inseguridade hori zure parte dela eta igual horrek okertu egiten dauelako, baina azkenean irakatzi egin dutzue insegura izatera, orduen zaila da gero jakitea despegatzen eta jakitea ikusten hau nerie da edo ikasi egin dut. Ez dela ni exigenteago nazelan ere buruarekiko, baizik eta bai ikasi dugula diskurtso bat eukiten eta diskurtso txikiago egiten dozkoen diskurtso bat daukagula askotan emakumeok. Eta mutilegaz konparatuta nik uste dut aldaketan dia dauela. Lanien egia da, hori gehiengoak emakumeak garenez, asko gaztia gara, eta apur bat helduagoak direnak be, aurretik gu baino gehiago, inkluso segurenik jasan da bela, eta horrelako egoera zai batzuetan, adibidez, igual paziente bat jasotzen dugunien, beti azalpenak mediku gizon batentzako izaten diala, edo mediku gizonak hartzen da bela paziente hori eurena izango basa moduen, eta gerora geratzen zara igual sentsazio txarragaz ez, eta egia da gure artean, neskon artean bai lagundu egiten garela, behintzat konpartitzen hori eta azkenean ikusten ez dela zure gauza bat, baizik eta danoi gertatzen jakun, emakume danoi gertatzen jakuna egunerokotasunien. Ehunka familien osasuna zaintzen dut.